Kaixo, gaur azalduko dugu nola Classroomen jarduera bat proposatzen diegunean ikaslei, nola programatu beste egun batean edo beste ordu batean publikatzeko ikasgelan. Ikasgelan sartuta gaudela, lan berri bat sortuko dut. Nik lehendik daukadan bat berrerabiliko dut, hau adibidez. Hau da, eman nahi dietan lana, baina pentsa gaur larun bata dela, eta noski ikaslei ezin diegu lanak bidali aste bukaera eta orduz kanpo. Ezin diegu publikatu, ze bestela aurrez hitz egin da ez badago behintzat, ezin diegu horrelakorik egin. Guk, gure klase orduetan, proposatuko dizkiegu jarduerak. Baina nik prestatu dut orain, larun bat arratsaldea, eta nahi dut hau astelehenean 8:00 agertzea beraien Classroomeko ikasgelan. Zer egingo dut? Joango naiz hona, eta hemen dana prestatuta daukadala, sortu lana klikatu beharrean, beste aukera batzu dauzkat. Programatu, edo gorde zirriborroan, hau ere beste aukera bada, nik gordetzen badut zirriborroan, klasera joaten naizenean, emango diot argitaratu eta orduan bertan argitaratu dezaket. Baina bestela egin dezaket automatikoki programatu. Eta hemen esan dezaket, datorren astelehenean, goizeko 8:00 argitaratzeko beraien ikasgelan. Eta horrela ez daukat inongo preokupaziorik, eta antolatuta daukat automatikoki publikatzeko, argitaratzeko astelehenean goizeko 8:00. Bestela nahaztu egiten ditugu ikasleak aste bukaeratan publikatzen baditugu jarduerak. Baliogarria izango zaizuelakoan, hurren arte.